Garrantzitsua da aztertzea postmokapitalismoaren ezaugarri kultural eta ideologikoek zerikusia duten Mendeko 70eko hamarkadatik aurrera kapitalismoa murgildutako sistema ekonomikoaren egiturazko oinarriekin. Terminologiaz ez dago adostasunik, baina industriondoko kapitalismoa edo kapitalismo aurreratua erabiliko dugu. Hau da, neoliberalismoaren aurretik, mendebaldean 70eko hamarkadako krisiaren ondoren ireki zen garaian. Aldi horretan, industria sektoreak gero eta pisu txikiagoa zuen, eta zerbitzu sektoreak azkar hasi zen, gero eta langile gehiago hartuz lehen eta bigarren sektorearen kontura. Neoliberalismoak, privatizazioa eta inbertsioen errentagarritasuna sustatzeko politikek garrantzi handia izan zuten. Kapitalismo aurreratu honek globalizazioaren eta postmokapitalismoaren oinarriak bultzatu zituen, eta gizartean individualismoaren eta balio antinatalisten edapenarekin batera, emakumeen gehiegizko esplotazioa eta migrazio masiboak ere sortu ziren. 80ko hamarkadatik aurrera, globalizazio ekonomikoa hedatzen hasi zen, gerra hotza amaitzearekin eta Txinako privatizazioarekin. Globalizazioa funtsezko oinarri kontzeptuala izan zen globalismoaren ideologizazioarentzat, herriak, nazioak eta estatuak zalantzan jarriz, kultura aniztasuna bezalako kontzeptuak gutxietsiz. Globalizazioa eta katastrofismo ekologikoa postmokapitalismoaren parte bihurtu ziren, ekonomian etengabe hazten ziren zorpetze-mailen bidez mantenduz. Aldi horretako inbertsioek errentagarri bihurtzeko helburua lotura estua zuten eskulan merkearen erabilera masiboarekin, eta horrek eragin nabaria izan zuen postmofeminismoaren eta migratzaileen manipulazioaren eraginez. Emakumeen esplotazioa ezinbestekoa zen jaiotza tasa murrizteko eta, horren ondorioz, individualismoaren eta antinatalismoaren edapenarekin. Postmokapitalismoaren kultura testuinguruak funtsezko eragina du pertsonen identitateetan. Subjektu kontsumitzaileak individualismoaren gizartean, herrialdearekiko, herriarekin, familiarekin edo bikotekidearekin duen interesari uko egiten dio, eta kontsumoaren bidez obsesionatuta bizi da hori lortzeko. Giza komunitateak zalantzan jarri eta haien existentzia desegiteko beharrezkoa da. Enpresek gizartean duten kontrol eta boterearen bidez, individualismoaren maximizazioa. Genero politiken bidez gizakiaren giza izaera zalantzan jartzea eta transhumanismoaren proiektuen bidez gure natura. Aldatzea, postmokapitalismoaren erradikaltasunaren azken muga dira. Kontsumismoa, zorpetzea, emakumeen esplotazioa edo katastrofismo ekologikoa helburu politiko eta ekonomikoekin lotuta daude. Eta horrela, korporazio handiek aldi berean kudeatzen dituzte bi helburu hauek. Etengabe populazioa murrizteko eta kontrolatzeko, postmokapitalismoak nazismoaren eta gerra hotzaren ondorengo geopolitika eugenesikoen estrategiak hartzen ditu oinarri, eta kontrol korporatibo globalaren bultzada errazten du. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.